Hola, egunon, Joseba Osabiaga naiz, aktorea. Handia izeneko pelikulan parte hartu dut, eta Altzoko erraldoiaren, anaiaren papera egiten dudan aktorea naiz. Egia esan, casting prozesua nahiko konpleju eta luzea izan zen, azaro erdin hasi eta errege egunen bukatu genuen. Eta pentsa, nik hasieran, lau casting izan ziren, lau proba ezberdin, aurreneko hiruetan Altzoko erraldoia papera egin nuen. Eta hori egin nuen behin, eta berriz, eta azkeneko castingean esan ziaten Altzoko erraldoiain, baina anaian paperako ere emango izugu eskaleta bat eta intzazure bai. Eta azkeneko castingen bai Altzoko erraldoia, eta bai anaiana enekorekin. Eta azkenen handik astebetea Jonek dituzian esanez azkenen anaiaren emango ziatela. Eta ze esan haien bat ustet errege egunen izan zela. Opari polita bai. Aitorrek eta Jon Garainok ja loreakeko sortzaiek ja ditzen baizue horrek ja berme badauke egingo duzuna ondo landutan guala eta gauza txukuna izan guala. Nik enun aurretik gidoiek irakurri osoa baizik eta kastinetan eta prestatzen genituen eskaleta eta separata horiek bai ikusi nituen. Aitorrek eta Jonek esplikate zizuen, bi pertsonajek pixkat nolakoa ziren, baina hor esateue nik aurrenak gidoia irakurri bat eta baiezkoa esan ez hemen netzan horrela izan. Aitorrek eta Jonek berme bat ematen ziaten eta baiezkoa esan nun eta gero irakurri nun gidoia. Rodaje garaia oaindik oso gogoan dauket, oain dela urte eta zeo zer amaitu genuen aurreneko grabaketa prozesu handia, ze gero otsaien berriro elurreta joan gara, baina prozesu handi nahiaz izan zen, eta memori ona auketelako izangoa, baina ustet egunero guatzen daizela zer egin genuen, zer grabatu genuen, ze herritan ibili ginen, eta ze tur egin genuen, zirko bat hartu bezala, eta egunero kamioiak hartu eta toki ezberdinetan grabatzen genuen. Prozesu hortan asko ez da disfrutatzen, ze goizeko 7 jikitezea eta goiko 9 etxea joan, ez dezu ezer egiten, rodajetik kanpo ez dezu ezer egiten, oso intensoa da, eta gainean ni eta eneko egunero geundenez, egia esan nahiko prozesu gogorra izan zen, baina oso gogoan daukaz zer egin genuen 2 hilabete hoitan zehar. Eta niretzat gogorrena izan zen, erritmo hori mantentzea egun baten 14 ordu eta hurrengo honen 6 ordu balo egin eta kotxe hartu eta Baiona joan eta han beste 14 ordu etxea bueltatu hurrengo honen berriro Baionara joateko. Eta niretzat gogorrena izan zen, hoi ondo mantentzea. Aitorre eta Jon hortan ere bai oso zorrotza dira eta hilabete onginen egunero haiekin grabatzen, eszena preparatzen, haiek aurretik ere ideia batzuk eman zizkiguten, pelikula batzuk ikusi arazi zizkiguten, pertsonajen batzuk ideiak hartzeko, eta gero batipat haiekin ensaiotan, hilabete onginen, egunero ensaiatzen, eta haiek esate zizuten, gutxi gora bera, haiek pertsonajea nola ikuste zuten, eta gero zuk emate zenion igual zurea den zerbait, eta haiek onartu egiten zuten. Baina, hilabeteko prozesua izan zen hori. Egie da, bai aurrekoan igual Barbara Goenagakin banegoelako eta foko gehienak behar eman zituen, eta ni guztua, eta gausuntan berdin handia izenburua eneko da handia eta foko gehienak, elkarrizketak eta dena behar ematitu. Eta ni guztua, nahi alde horretatik ez ezkita asko gustatzen fokok eta beti nahiago izan dut bigarren plano baten gehatu. Gero egia da ikustezula eta ez zela hain sekundarioa eta nahiko printzipala zehala eta igual denboraren poderioz eta jendeak pelikula ikusi ala, gero eta elkarrizketak gehiago ikuitutela. Nik aurreko pelikulan irune eta esan niene bialtzeko link bat etxen ikusteko eta etxen ikusi nun. Nik uste etxetik kanpo ez etela ikusi jenden aurren ez aurreko pelikula eta pelikula bezet ikusiko jendekin. Ikusiet, baina zuzendariekin bakarrik eta oso jende gutxiko eta gaina ez asko disfrutatzen, ze zure buru askotan ikustezu eta betire gabezik eta faiok ikustituzu. Ez dut uste jenden aurren ikusikoetenik, hau handia inoiz, baino etxen eta asko ikusikoeten pelikula izangoan ikuste Pikadero aurreko pelikula 50 marreliz baino ikusitela, eszena guztik
ondo dakizkit nola dan, eta handia imaginatzen naiz denborarekin askotan eta askotan ikusikotela, baina etxean. Eta gero, antzergian ere jarritze dugu, nire proiektutxo bat dauket, antzergia egiten dut, eta gero azken aldin, hemen atzen ikustezu berde gorria, hau da Iker Galartzak erositako zirko bat, eta udara guztin zehar egongea hau montatzen, 2 hilabete, eta hemendik aurreare zirko hau pixkat ambulantea eta tur txiki bat Euskal Herrin batipat egiteko intentzioa deu, eta horrekin ere imaginatzen naiz, urritik aurreare nahiko murgilduta egon gehala.